Buah, chaval, beldurra mateit, Ezki ateratzen zaizun plater bat. Pilpilekin enaiz oso ondo ematen. Orduan bilatu genuen pilpileteko beste modu bat. Ez da pilpil bat guztiz, baina oso goxoa gatzea. Baina pilpila pazientzikin, ez da asmatzen. Zergatik dituzte Michelin izar gehiago gizonezkoek? Potente, Potente. Iruditzen zait, gaur egun dagoen polemika guzti horren arrazoi askongatikan, egia dela emakumezkok atzeko lan asko indituela historikoki. Eta gehiago zeatik handazkaten gizonezkok baino, esangotena atzeko lana eta Euskal Herriko sukaldek emakumezko defendituela historikoki, eta behar baino toki gutxigo eduki duela tarten Michelin izarroien arten. Zer da, zure menuan inoiz sartuko etzenuken jakia? Piña, kanela, ze gehiago, piña, kanela, kiwia. Ez dira hola berez oso gurek eta oso gertuko dianak, baina, gainontzeko elikaiekin ez dakat arazo gehiegi, ne honek jateko. Eta nahi gustatzen zait, menun jartzea ni jatetena, eta hoxek, kanela batez. Beharrezkoak dira inbeste sukaldaritza programa. Ni kolaboratzaile naizen aldetik esango, beharrezko dira kontzientzia sortzeko eta gure mezua jendeangan helarazteko. Baina egia da, garai bat bizi izan dugula, ne ustez ja bukatzen nahi dana, nun neurri gabe sukaldea telebistan izan deun gure lurrontan. Nahikoa sukalde badakau mai gainen bestelare telebistai gabe, eta, esan nuke gaur egun ja oreka hortxe daula. Baina gehiegi izan diala, neon ere nekatuta bukatuen. Egia esan, txitxirioak eta luzokerritzak erabiltzen dituzu. Saiatzen naiz, alegia euskeraz sukaldatzea ez da erresa. Euskarazko hitzak ondo aplikatzea sukalden, ez da bat erresa. Sukaldatzea adibidez, sukalden aritzea, ze sukaldatu ez da existitzen, olako kontukin pila jarri behar genituzke, eta euskara eta sukaldea, nola harremandu daitezkeen hausnartzeko daukea pikin bat. Janari azkarra kontsumitzen duzu? Zerri xamarra naiz. Gauzadian bezala, janari azkarra kontsumitzea ez da gustatzen zaitela, baina askotan momentua bea bultzatze gaitu horta eta gozatzen ikasi dugu. Gure koherentzi horren barrun tarteka behar dikeu inkoherentzi batzuk gurea baloratzeko. Eta ze kristo ezautzen hauenak bakien izalea naizela.